Badira akordio sektoriala mugatuak, ez? Hala ere, pentsatzen dut dela bide bat, jorratu behar dugun bide bat, aurrera eramateko gai hori eta lankidetza hori. Nik uste dut biziki importantea dela, zeren alde batetik jentearen eta gaztean formazioa arduratzen den sektorea da, eta hori biziki importantea da, alde batetik, eta beste alde batetik ere ezagupenaren sortzean parte hartzen duen zerbait da, ez? Eta hortan ere uste dut biziki arlo importantea da, eta ekonomia mailan ere, atraktibitatean eta asko badu ikusteko sektore horrek. Beraz, pentsatzen dut egiten ahalko genukena askoz ere gehiago egiten duguna baino. Bukatzeko erranen dituzke bi gauza, iparraldetik ikusia, berdin hegoaldetik badira ere gauzak erraiteko, nik erranen dituzke bi gauza. Bata da, hegoaldean atzamaiten duguna da izigarriko burokratizazioa, gauza komplikatuak dira, gauza simpleak egiteko behar dira, hainbat prozedura burokratikoak segitu eta gai bat da, aipatzen genuen aleen doktoradutzaren kotutelak. Dakizuen zer den horrek erran nahi du, doktoradutza bat eramateko bi unibertsitatetan, bi zuzendariekin. Nik sekula ezin izan dut egin hori Mondragon Unibertsitatearekin. Eta jakin dut ere biziki problema handiak direla Euskal Herriko Unibertsitatearekin ere. Deusturekin ez dakit, Nafarroako Unibertsitateekin ere ez dakit, baina arrazoi burokratikoentzat, ez? Hori bat. Eta bigarren gauza, eta hau niretzako importantiena, litzateke hango aktoreek, hango lankideen kontzientzia falta. Nik uste dut jendeak, erakasleek, ikerlariek, eta ez dute ikusten hemen dagoela zerbait interesgarri eta hemen daudela jende batzu proiektuak aurrera eramateko eurokin. Uste dut hizkuntzaren problema importantea da. Uste dut kostatzen dela hainitz elkar ulertzea. Hartzen dut nire gaia gizarte zientziak, gizarte zientzietak bada azken urte horietan eskola frantsesa bat, gauza uste dut biziki importantea gertatu dira, ikerketa mailan eta publikazio mailan, eta gauza horietan edo ez dute, edo oieri, ez dute aksesorik, ez dute ezagutzen. Eta lanian ari dira, gure lankidek, beste aldeko lankidek, modelo edo eredu Ipar Amerikarrarekin, zientzia mailan. Nik pentsatzen dut, ez dela modelo bat edo eredu bat botatzeko edo errexatzatzeko, baina pentsatzen dut, bi zer horiek gurutzatuz, hortik aberastasun bat sortzen dela, ez? Eta hori ez dugu lortzen, biziki komplikatua da, olako proiektuak montatzea, eta da etxemplu bat. Baina pentsatzen dut, kontzientziaren problema hori dela problema nausi bat niretzat, eta balin bada aldaketa politiko bat behintzat egoaldian, momentu honetan, uste dut, erronka politiko nagusi bat dela hori kontzientzia honena. Euskal Herria eginda dauela bi alde ez, eta bi alde horien artean, dugun bai iparraldean, baina bai hegoaldean, kontzientzia egin behar direla gauzen kontzientzia hori. Eta gai garen hori garatzeko.